Ariketa honetan, bataz besteko aldakuntza tasa kalkulatzeko esaten digute. Eta emoten dizkute bost arte. Komenigarria da, idaztea ondo, formula hasieran. Hau da, bataz besteko aldakuntza tasa, bat hiru tarte itxian, esaten da, F3 ken F bat, zati hiru ken bat. Zen bada F3, torten garona, hiru dagoen lekura, altoera, hiru. Beraz, F3 da hiru, eta F bat, bataren gainean, tiz, 6. Beraz, hiru ken 6, zati bi. Beraz, minus hiru bire. Bardin, hiru sei tartean, F6 ken F3, eta zati 6 ken hiru. F6, bi. F3, hiru. Beraz, bi ken hiru, zati hiru. Hau da, minus bateren. Eta horanik besteetan. F8 ken F6, zati 8 ken 6. F8, lau. F6, bi. Bi, lau ken bi, zati bi, bat emoten dago. 8 behatzi tartean, bataz besteko aldakuntza tasa, da F behatzi ken F8, zati behatzi ken 8. F behatzi, da lau ge lau, 8. F8, lau. Beraz, 8 gen lau, zati behatzi ken 8 bat, lau. Eta hiru behatzi tartean, F behatzi ken F3, zati behatzi ken hiru. F behatzi esan dugu 8 dala, F3 esan dugu helen hiru zala, beraz, 8 ken hiru, bost, zati 6, bost 6.